Esan da, ipuin bilduma bat da, azken 8 urtetan zehar egindako lanaren emaitza. Neurri batean 2005ko etorkizuna bildumaren ondorengoa dela esango nuke, zen ere aurreko bi ipuin liburuak, biodiskografiak eta idazten ari dela idazten duen idazlea, gehiago zirenez bildumak baizik eta ipuin liburuak, ez ardatz argi batekin, konpaktutasun batekin, gai nahi baldin baduzue batasun batekin. Eta hau ez, inoiz hau alde horretatik bilduma baten behartute eta akats guztiak ditu, ez. Aniztasun tematikoa, narrazio molden ezberdintasuna, luzera handiko eta ez horren handiko ipuinak, gaien ugaritasuna, eta Ibonek esan duen bezala idazlearen ohiko obsesioak, ez. Nik ere igual gaizki kontatu du, baina nire 37 ipuin ateratzen zaizkit. Baina, letretakoa naiz, beraz, ez duzu ezertan Iboni baino kasu gutxiago gehiago egin behar neri. Eta hori, Ramonek aipatu den bezala, testu bat amaierakoa ez dela hainbeste ipuin bat, baizik eta hausnarke bat, tara bat, edo jolas bat baino. Ez naiz eta azkin finean bai izan daiteke ipuin bat ere ez. Eta gero dago kontrazaleko ipuina, oraingoan ez dudana kontatzen hori, ipuin gisa, baizik eta ipuin erdi gisa, berez barruko baten bersio jibarizatua delako.